lagunok! Kaixo lagunok. Gaur Artzain-Gezurtiaren ipuina irakurtliko dizuegu. Mendikorteko liska batean, zuhaitzetatik eroritako hostoak haizearekin jolasten zebiltzen. Udazkena zen, zoro eta zelaietan lan ari ziren baserritarrak. Txaulak, gaztainak, zagarlak eta babarunak biltzeko. Garaia zen, baserritarren gonak eta txapelak ere ariren zebiltzan. Haizeak eramango gaitu esan zituen elkarri. Ni behintzat ez nau haizea berehala eramango, ja, esan zuen baserritarren gizon batek. Hangoiko mendian Ignazio Artzaina zebiltzen ardia zaintzen. Garaia ainten otsoak ere orain baino ugariago ziren eta kalte handiak egiten zituzten arteetan. Dena dela artzain ura oso asperturik zegoen. Egun hartan eta han beko baserriei adarla jotzea pentsatu zuen. Baina gezur bat pentsatu zuen ere horretarako. Otsoa datorrela, otsoa lagundu, zatozte azkar ardi guztia jango dizkit bestela eta deitu zien Ignazio behan lan ari ziren baserriei. Bi eskuekin haua inguratuz baserritar haiek makilak eta sardeak eskuetan zituzten. Han joan ziren mendira gora korrika artzainari laguntzera, baina ardiak lasai larlean zebiltzen. Han ez zuen inork otsorik ikusten eta baserritar lanera joan ziren berriro. Handik egun batzuetara Ignazio Gezurtiak broma bera egin zien. Han beheko zoro eta zelaietan lanean zebiltzan Andre gizonei. Aizu entzun, otsoa sartu da hartaldean. Zatozte azkar laguntzera bestela batere ardirik gabe geratuko naiz. Etorri mesedez azkar. Bigarren aldiz ere baserritarrek sinetsi egin zioten. Artzainari eta milak kanpoan zutela heldu ziren ardiak eta artzaina zeuden lekura. Baina batzuk etxanda eta besteak larrean, oso lasai zeuden ardiak. Han ez zen otsorik ageri. Ignazio Artzain lotsagabeak berriz barre egiten zuen lurrean etxanda. Ja, sinetsi egin duzue, inusente, sakurraren bustan atente. Lotsagabe galanta aiz, baina ez gaitu gehiago engainatuko. Alferrik ibiliko aiz. Hor konpon eure ardi, otso eta gezurrekin erantzun zioten. Baserritarrak haserre bizian marmarka jaitsi ziren. Beren zoro eta zelaietara eta lanean jarraitu zuten. Baina handik egun batzuetara ilunabarrean Ignazio Artzaina ardiak jaitsi ondoren gazta egiten ari zen. Eta bat-batean ardi guztiak arroka eta zalapartaka hasi ziren. Artzainak utzi zion gazta egiteari. Irten zen txapolatik kanpora eta hor non ikusten duen otsoak ardi artean. Bi eskuez ahoa inguratu eta han behan lanean zebiltzan baserritarrei. Deika eta deikara hasi zen orduan estu eta larri. Otsoa, etorri dela, arain
da, etorri, mesedez. Baserritarrek begiratu zioten artzainari, beheko zoro eta zelaietatik eta lanean jarraitu zuten. Ez zioten jaramonik egin Inazio gezurtiari. Otsoak ardiak akabatzen zituen bitartean artzainak negar egiten zuen bere txagolako atean. Ala bazan, ala ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila ekintzako plazan.